Bai, euskeraz badakit eta euskalduna naiz eta harro nago. Ni pentsatzen ondo baietz, ze hizkuntza bat jakitxie, ez da bakarrik hizkuntza bera soilik jakitxie, kultura bata urreratzie bada, eta orduan edozein hizkuntza eta batez be euskerie, ez, gurie da eta, bai, merezi da unoski. Ez, familixati datore euskerie, jaixo nintzenetik, ama hizkuntza dut. Hori betiko galderie da, zein bilitzaken, borondati pintxie da, jakin nun bizi gazen, jakin nundi gatozen, norberak hausnarketa batein bidau, ez, eta ni pentsetot, eskuko frenuei bota eta hausnarketa hori inezkero konturatuko ginakela euskeraren gure hizkuntzaren balixuaz, eta danuk ikesiko gendule pixka bat geisha. Bueno, kasetaritza bukatu bezain pronto, Estatu Batutara jo nintzen urte betez, etorri nintzen ona, antzerkixe ja inde nengu maila amateur baten, etorri nintzen ona, casting batera aurkeztu, eta holantxik hasi izan nire bizitza profesionala. Zere bultzatute, beti eukiote antzerki saletasun hori, ez? Eta hortik dator nire ibilbide profesional hau. Harro nago, euskalduna naiz eta harro nago, eta Goenkalen lan egiten dut eta harro nago baita. 17 urte daroiet eta ze sentitzoteten, posa, ze ondioik ikusentzulego nahiko zabala daukau, 17 urte eta gero ordaz gure atzien astelen eta asteartetan, eta posik jakinde ikusentzulego hori hor dauela, ez? Eskerrik asko. Nire pertsonai buruz, koldo, hainbeste aldatu da, 17 urtetan ez da pertsonaie berdine da, ez? Baina izakeraldetik, denporaren poderioz, danolez, aldatzen jundau gitxik, ez? Eta hori.